Estatu batuan hasi ziren ikasleak, baina gero mundu osora datu diren ikasle mugimenduko protestak, ba, baita gu ikasle bertsoren gandik, ba, ikusi dugu ba, mundu osoko ikasle hoien lekukoa baita Euskal Herrian hartu behar dugula, eta horregatik antolatu ditugu ba, baita kanpadak ba, hori, Euskal Herriko lau hiriburutan. Printzipioz, gaurko gaua bai ala bai pasako dugu, eta gero, ba, hemendik gerora ez dakigu zer gertatuko den. Gaur goizean joan gara errektor deitzara eta berarekin hitz egin dugu, ba, gure intentzioak ba, haiei abisatzea arren. Ba, hemen gaude, ba, batez ere, ba, Palestinar herrialdean gertatzen diren ba, bortizkeri eta genozidio ba, horren kontra protestatzen, Palestinar herriarekin batzen gara. Baita batu gara ere, ba, horren gertatzen diren dinamika hauekin, Palestinarren alde, unibertsitatea unitzetan, estatu batuetan hasi zirela eta milaka errepresio egon direla haien kontra. Eta ba, gu uste dugu ba, ere lekuko hartu behar dugula hemen Euskal Herrian, eta horregatik ba, dinamika hauen segida egin dugu hemen eta bermatu nahi dugu hemen ego Euskal Herrian. Tengo mucha rabia, mucha pena cuando vemos esas imágenes, o sea, es algo que nos mueve por dentro y siempre que salgan estas movidas, nosotros nos animamos. Ba, uste dut, ba, begi bistaz ikusten dela Palestina herriaren egoera oso larria dela ba hori, ba, duela zila betetik, baina ez soilik momentoretetik baizik eta ba, ja, urte batzuetatik geroztik eta hori, ba, momentu horretan gu akampadauek egiten ditugu ba, hainbat premisa, partiendo de varias premisas eta horietako batzu ba, badira hori, ba, seinalatu nahi ditugula Israelgo estatuarekin harreman ekonomiko zein politikoak dituzten mendebaldeko gobernu zein instituzio guztiak eta baita gobernua parte hartzen duten alderdi politiko guztiak ere. Gazteok bagara ba, azken finean lehen lerroan gaudenak eta nire ustez bagara gazteok ba, gauzak aldatzeko ba, indarrik handiena dugunak, baina hori ez du zergatik esan nahi guk soilik aldatzen ditu gauza, baizik eta baita beste zakit, beste talde batzuk ari dira ere ba, lan egiten. Los que se tienen que mover al final son los de arriba, nosotros por mucho que nos movamos, pero bueno, para eso sirve esto, para que los de arriba se enteren y que intenten cambiarlo. Egondako genozidioaren aurrean mugiaraztea oso dela garrantzitsua eta erakusten horren aurka gaudela. Gure ustez, egin beharko zena, bada lehenik eta behin ba, bortizkeri hori gelditzea eta Israelen kontrako borroka hastea eta bermatzea. Honen helburua, Israelgo estatua desagertaraztea izanik. Eta hori, gure ustez ere seinalatu behar ditugu Israelgo estatuarekin ba, kolaboratzen nahi diren ba, alderdi, zein gobernu, zein komunikabi eta unibertsitate guztiak, ze azken finean haiek dira Israelgo estatua legitimatzen nahi direnak, eta gure ustez Palestinar hiri askatu independiente bat lortu behar da, ibaitik itsasorako lurralde eremu hori lortuz.